ere beldur naiz, baina nizut esan, gorde nizun hitz bat, esan gabeko gauzen artean. Bakarrik sentitzen naiz batzutan, ikusi nahi dut ez lazutan, ez du non ezkutatuko zara, argiak itzaltzen direnean. Argiak itzaltzen direnean. Argiak. dena larria tarina, aztu zaigu zer den mina, aztu gure zer egina, elkarren zaten du leku gabina. Nire beldur naiz, baina ez dizut esan, gorde nizun hitz bat, Esan gabeko gauzen artean. Bakarrik sentitzen naiz batzutan, ikusi nahi dut ez da basutan, da zu non izkuntatuko zara, argiak itzaltzen direnean. Argiak itzaltzen direnean. argiak izaten direnean. Eta hemen gaude, bakarrizketak pilatzen, bata bestearen gainean. Bakarrik sentitzen ez batzutan, ikusi nahi dut ez da basutan, da zu non izkuntatuko zara, argiak itzaltzen direnean. Argiak itzaltzen direnean. Argiak itzaltzen direnean. Andre Jaun eta genero identitate guztietako pertsonok. Zuekin, guztiokin, Ainhoa Vitoria eta Antxon Telleria. Gabon, gabon! Gabon denoi, ongi etorri Gaztea sarietara, eta zertan hasterako zutan jarri digute eszenatokia Merina Grisek eta Gorka Urbizu, kaupa zuek! Tesla bat zutan. Hace asera, Wow. Hace asera. Ongi etorri beraz, mila eskerra etortzeagatik, 2026ko Gaztea sarien gala hasi da dagoeneko, eta egia da, eszenatokiari zu eman berri diete, baina aldi berean gogorazi nahi dizuegu denoi, eszenatoki hau, egoitza eta oroar gala, espazio segurua izango dela, ados? Bai, noski. Lasai, diot... Noski. Eta argi utzi nahi dugu, ondo pasatzera etorri garela, musikaz gozatzera, eta gau ahaztezina izango dela, gaurkoa. Bai, baina diot, baina aldi berean, gogoan izan baita ere, bueno, askotan ez dugula uste bezain ondo pasatzen, eta hori ere ondo dagoela, diot. Ondo ez egotea ere, ondo dago, eta igual baten bat sentituko da pixka zaurgarri, hori ere ondo dago. Antxon, zetan zabiz? Ja, gaur, enekin oso ondo nola planteatu aurkezpen hau zurekin batera, orduan aritu naiz ikusten Joko Onako atal guztiak eta... Bale. Eritu zait hori zela pixka bat diskurtsoa, ez da? Zaurgarritasuna, eta zakitze... Igual ez da gala baterako aproposena. Igual, arraro xemarraz da. Dana dala, Joko Ona ikusita hori da ikasi duzuen gauza bakarra? Ez. Ni ikasi dut asko, Joko Onari esker. Eta ikasi dut bereziki eta esango dizuet, hemengo gizon guztioi, entzun ikusi Joko Ona. Zui esker, esaterako ikasi dudalako nik gizonok jakin barra daukagula pauso bat atzera ematen. Niri askotan gertatu zait, nik beti lotu izan dut arrakasta erdigunean egotearekin. Eta uste dut hori desikasi eta jakin behar dugula pixka bat aldea batera egiten. Ni, torri, buelta. Nire momentua zen pauso bat atzera emateko. Beti da zure momentua. Ba ez gaur ez, gaur musikarien momentua da, iristen ari diren musikariak, hemen izendatuak pixka bat nahaztuta dabiltza, iritsiko dira, haurtxekiliki, bueno, maietara. Baina bai, gaurkoa protagonista eurak dira, eta guazten ba, sariak banatzen aztera, ez da? Eta sari banaketan hasiko gara,
artista berriei aitortza egiten gainera. Eta interesgarri iruditzen zaigu artista berrien kategoria hau ze urtez urte proposamen berrien lekuko izateko aukera ematen digu eta gainera iruditzen zaigu osasuntsua dela estenan ahots berriei lekua ematea, ezta? Osasuntsua da beti. Ahots berriei lekua egitea oso beharrezko. Zuk dena zenbat urte garamatzazu gaztean lanean, ja? Ja, bai. Bai, hanen bilen, bai. Anaiak entxufatu zintuenean, hanen bilen, bai. Ez da hori ere, azien pizka bat zaurgarri senditzen di orain batean, Dena dela, lehenbiziko sari hau banatzera, Pask Team taldearen izenean, gurean dira, Odei Jainaga atleta eta Janire González, munduko surf txapelduna, txalo bero bat. Hementxe dira. Alfa, kaixo. Gabon, eta eskerrik asko. Bai, zuen eitza. Artista edo talde berri honenen kategorian izendatuak dira. Aimar Zeta. Burutik. Gar. Maskak. Eta Nasker. Gaztea sariak 2026. Beraz, 2025 urteko artista edo talde berri honenari, Kutxabank Corner sariaren irabazlea da, Nasker! Badatoz, hemendik zatozen neskak. Nasker, bera Aupa, txalo bat. Nasker, artista berri honenak zorionak, neskak. Aupa, zorionak. Zuei, eskerrik asko. Zorionak. Artista berri honenak, Nasker. Kaixo, entzuten da ondo, ez? Bai, entzuten da. Bueno, mila esker. Gurekin bidea egin duten guztioi, hasieratik, eta orain gurekin jarraitzen dutenei. Baita ere, eskerrik asko Gaztetxe, gune autogestionau eta txiki guztiei, Euskal Eszena zutik eta bizirik mantentzeagatik. Eta azkenik egin dezagun guztiok elkarrekin boikot Spotify plataformara, utzi zuen arpidetza eta kendu zuen musika, podcastak eta guztia. Mila esker! Agora eta rabia! Artista berri honenak, Nasker taldea, zorionak. Eskerrik asko zui ere, haupa zuen. Esker. Ai, ze polita, lehen da biziko saria. No, hasi gara. Bai. Zailena hori izaten da. Lehen da bizikoa, bai. Anjon, zein da zure ustez pertsona bati egindakioken oparirik onena? Oparirik onena, ni beti izan aizu zalea, bakizu, esperientzia pak hauek. Pak batzuk eta barruan esperientzia hauek. Zakizu zein, ni zalea nahi. Erabili dozu, sekula? Bueno, ni zalea nahi. Bale, igual abesti bat, opari... Opari polita abesti bat, ze esanik ez, esperientzia pak baten barruan baletorea. Opari perfektua da hori. Bueno, esperientzia bat badugu zuentzat eskaintzeko. Elkarri dioten miresmena kantu batean bildu zuten, eta orain hementxe zuzenean eskainiko digute oparitan. Zuekin, Izaro eta Olaia Iziarte saldu genizun. Gabon. Aberrez jatak gona jausten. Saiatuko gara? Saiatuko gara. Gu prest.
Zagaldu du dirurik ez dugu ez da gezurra. Ta zerua dago iluna baino ongi ikusten da. Hau ez zegoen gaur egin beharreko zerrendan. Aukeratu banu xuria izango zen esaldia. Etorri nirekin ezaite xoratuen emaitia. Ta burua dago iluna baina ondo ikusten da. Hau bai zegoen gaur egin nahi genuenaren zerrendan. Ta hemen goaz, ta hemen gurekin eutsi gaituen lurra. Ta ohartu gara, hau zela zain geunden bizitzaren gailurra. Zederra den bizirik egotea eta ederragoa. Da zurekin egiten badut nire bidea. Zaldiak ditugula jakinez saldu genizun boioka hori. Nun zinen zu orduan, nire moiak zukutzen. Nun zinen zu orduan, nire poari usten. Nun zinen zu orduan, itzuli nire loa saldu genizun. Zoragarri dikote, Ze Izaro ona. Andres eta Olaia Iziarte lujo bat, Bai. Gaur gurean, entzuteko aukera izatea, bide batez zein izan ote da pasaden urteko bideoklipik onena. Mundu komplexua da, Bideoklipena, ze... Zuk baduzu... Entzun da arriguri, Juligan batek esan du, Ja, norbaitek esan du, ezta? Eskanaka. Ez, baina egia da mundu komplexua dela, ze zuk baduzu ideia bat, baina ez dakizu zein izango den emaitza, ez? Ez dakizu zehazki ideia horrek nora eramango zaituen. Nolabait esperientzia pak bat oparitzea, ezta? Ez dakizu non bukatuko duzun. Bai, seguru, hori da. Bideoklip bat grabatzea da, esperientziapak bat. Era bat. Era bat, euneko eun. Eta Euneko gonbidatuak, Gonbidatuak. Bideoklip honen ari gaztea saria banatzeko, Paristik datozen bi artista gonbidatu ditugu. Eta gaur ez dakit nola etorriko diren gurera, baina eurak Pariseraino hemendik patinetean etorri ziren. batoz, Gorka Laza Hortxe daude. eta Ibai Martin, Patinetean. Barikote! Hau pazuek. Gabon Euskadi! Tori, amentxe. A ver si no se me... Lagunduko patineteakin. Eskerrik asko gazteai guri inbitatzegatik. Bideoklip onenaren kategorian izendatuak dira. Ama crió Entre mi sangre y el llanto, Amaya Miranda. Euskañol, Eusko Princess. Morrosco, Mirúa. R.A. Jofe. Eta Iepa, Ixa Sakara. Gaztea sariak 2026. Ea ba. Azteko zorionak izendatu izan dian guztiri. Eta bain, irabazlea esango dut. Beraz, 2025 urteko bideoklip onenaren gaztearen sarian irabazlea, Mirúa taldearen Morrosco!
nik uste modelongatikan irabazi dutela, baina bueno. Badatoz. Freskatu nahi nunik, leporaino guzti. Freskatu nahi nunik, leporaino guzti. Aupa, Gabon. Bueno, lehenik eta bain esan nahiko nuke, bueno, mi esker saria eman digutenei, Gorka eta Ibai, Gorka nire txikitako laguna da, osea, hau da surrealista, o hemen sari bat ematen egotea. Eta bideon ateratzea, por cierto, easter egg. Esan nahiko nuke, joder, olako zerbait iteanen batzutan zaila dela kuantifikatzea zen nolako esfortzua eta lan aitean, bideo hauek guk altxa ditugu, Mateo Alimadu ere Kriston produkzioa handia dela, Arrigurik intzun argazki zuzendaritza nik neukin nun, eta produkzioa gu hiruon arten altxatutako kontua, eta ikustea derrepente hainbeste denboran amestutako zerbait errealitate bihurtzea, bai diska, bai bideoa, bai edo zerroain ingo deun ikuskizun berria da amets bat. Eta zuek eskertzea, area hundigoa. Mi esker. Aupa zuek. Eskerrik asko eta zorionak miruari. Zorionak denoi. Jarraian, saritu dezagun Erne, pasaden urteko zuzenekorik onena. Ez da berriketa, elementu faktore askoren menpe dagoelako zuzeneko on bat, noski. Batetik dago zuzeneko baterako ezinbesteko noski artistak ze egun duen, esaterako. Mira, ni gertabitzaidan behin, joan nintzen antzoki batera. Ustez, ona. dut kontatu nire esperientziatik ere. Artistok dugun eguna dago batetik, beraz. Bestetik publikoak ze egun daugan eta publikoak ze erantzun ematen duen zuzeneko hortan. Horregatik, publikoaren aderez azken hitza, zuzeneko onenaren kategorian, zuek entzuleok erabaki duzue irabazlea. Eta sari hau banatzera, dator, Erne, parketik gaztea sarietara. Bengo, txalo bero bat, apa bengo! Apa bengo, hartu. Oso ondo. Opa peña, zemouz, plazer bat hemen gaur zuekin egotia. Eta bueno, zuzeneko onena kategorian izendatuak dira. Chill Mafia. SSS. Gorka Urbizu. Merina Gris. Eta Olaia Intziarte. Gaztea sariak 2026. Zaila dago, hostia. Beraz, 2025 urteko zuzeneko onena gaztea sariaren irabazlea da Gorka Urbizu. Badator, Gorka Urbizu saria jasotzera. Zuzeneko onena. Hemen dago! Ez genuen ikusten! Zoriona, Gorka. Hostia, pentsatzen honez ez-ezeki irabizizuko zula eta... Bueno, eskerrik asko, jode... Txakiz esan? Bueno, ez dakit, azkenekoan zuzenekoa dira musikarion habitat naturala edo, eta urteak egon nintzen pixka foketatik aldenduta eta bar, eta bueno, nahit esateko hasiera berri bat izan da niretzako, beste koordenada batzutan, eta bueno, eskertzekoa da, ez dakit. Sariekin beti gauza bera, ez dakit zuzerekonik onena existitzen den,
aldugun zuzeneko horik onena, hori bai, sari hori onartuko nuke, eta bueno, gure musikariei, gure lantaldeari eskainiko diot, eta nola ez gure publikoari. Eskerrik asko. Zorionak Gorkari, haupa bengo eskerrik asko. Antxon, zuri nondik etortzen zaizu inspirazioa? Nire inspirazioa, ja. Bai? Zakit, askotan galdetzea, Nik ere galdetzea nire buruari, nondik etortzen diren hain ideia ez diratxuak ezakit. Pentsatu izan du, genioa nahi ziguar ezakit. Misterio bat benetan niretzat, Bai, egia da zurek asua nahiko misteriotxua dela, esaten da inspirazioak lanean harrapatu behar zaitula, eta zu lanean harrapatzea ez da erraza, Enago da doz. Igual, kontrako itxura eman dezakedan arren, etengabe, nahi gabe bada ere, etengabe ari naiz, sortu eta sortu. Ni joan naiteke lagunekin asteburu pasa, eta nere ari naiz etengabe sortzen. Etengabe. Ja. Bueno, begira. Nahi gabe definitu duzu gazteak abian proiektua, ze hori da, ez da? Lagun bilakatu diren artistak, asteburu pasa, etxe puska batera, sortu eta sortu, abesti bat osatzen duten arte. Eta ze abestiak atera iren, hortik. Bai, eta berrienetako bat gaur primizian hementxe esklusiban entzuteko aukera izango dugu oso lagun bilakatu diren bi artisten eskutik. Jaun Andreok, Erne, zuekin, katekezira joan ez ziren Twin Melodiak, Jofe eta Jimena Amarillo, Pampima bezala! Gabón, chiquis, ¿qué pasa? ¡Se prendió! ¿Se oye? No se oye. No se oye nada. No se está oyendo. Eso, chiquis, ¿qué pasa, Gabón? ¡Se prendió! Isra, todo tuyo. ¿Cómo mis horteras? He caído un tobogán y a mí nunca no está colocada. Por mirarte demasiado tiempo. Unas sal puestas no me llegan ni así, pero la veo gigante, yo la veo gigante. Mi llavero personal yo la llevo colgada en un mosquetón. La cintura de mi pantalón siempre mi colgante de la suerte, mi colgante de la suerte. No lo elijo porque contigo me sale solo y a ti siempre te digo que vale a todo. Solo quiero colgarme de tu cintura, soy tu laburo. Es que me encanta que te pongas mi laburo. Me tocó la lotería y ni jugué. La suerte pasó por mi lado y la barré. Me dice que soy su chiquina y se la veré, bebé. Y que se pone loquita. Maitia, zurekin pasa nahi ditute guztia. ¿Cómo? En la funda del móvil siempre lleva una foto mía. Betino jantzita pampin bat bezala. Y por si nos cruzamos piquete de gala. Maitia, zurekin pasa nahi ditute guztia. Su cara de muñeco me lo da. Maitia, zurekin pasa nahi ditute guztia. En la funda del móvil siempre lleva una foto mía. Ahora metida a ver tu negro pedia. Betino jantzita pampin bat bezala. Y por si nos cruzamos piquete de gala. Maitia, zurekin pasa nahi ditute guztia. Su cara de muñeco me lo da. Gente guapa. Hola, eskerrik asko. Haupa, Jimena Amarillo eta Jofe, Ze ona. Bueno, orain urteko ikuskizunik onena saritzeragoaz. Bide batez, Antxon, Euskal Artisten makrokontzertuak bai ala ez? Erantzun behar du nik, orain. Artista guzti hauen makrokontzertuak bai edo ez. Ja, opari bat egia zan, aldera hau. Bueno, esperientzia pak bat. Bai, zalantzari gabe. Hitz egin ezake luz eta zabal, gaiari buruz, tamalez ezagoa denborarik. Ze esan, nik ertz asko dituen gaia da, hori esan da beti geratuko zara ondo. Nik uste dut, nik benetan, egin beharko litzatekeela pixka bat bizikidetzaren alde. Alegia, etengabe ari gara, edo makrokontzertuak, edo kontzertu txikiak, edo nik uste dut posible dela
biak egin alizatea, ez da? Edo helburuak hori behar lukela, batean bestela, bestean. Ustez, eta Euskal Kultur Talde famatuak ere esan zuen, ez? Hori da helburua. Bietan jarrai, uste dut, ekin behar geniokela horri, nolabait. Saria banatzeko gurean da, Laizter estrenatuko den Tamara telesailgo protagonistetako bat. Ainhoa Etxebarria! Gabon danoi, bueno, zema gente, ikuskizun honena izarixe emoteko orduan esan biharra dakat. Ikuskizunak handixe etxen da benak zeuek zazela publiku, beraz zeuei txalo handi bat. Hori. Eta ikuskizunik onenai kategorixan izendatute dazenak diz? 20 urte zure eskutik, ETS. 40. urteurrena, Fermín Muguruza. Agur esan barik, Gatibu. 0 de enero, bira amaiera, Izaro. Eta mitoaroa, Zetak. Bueno, beraz, 2025 urteko ikuskizun onena gaztea sariaren irabazlea da Mitoaroa! Badator, Peio Repara, saria jasotzera. Kaixo. Bueno, mila esker, zer esan, ari gara sortu den, Mitoaroa izeneko sortu den munstru honekin elkarbizitzen ikasten, eta bueno, ertz asko dituen gaia da, ez? Zer esan, eskerik asko benetan, zuek aritzarete munstru hau modu batera da bestera alimentatzen onerako eta txarrerako, badakit, kontziente gara horrekin, baina eskerrak eman edizkio lantaldeari, publikoari, mila esker bihotze, zuena da hau, eta laiztear berdik, kusu handi. Zorionak! Zorionak! Egia da, Ondo egon zen Mitoaroa, Bai, batez ere zu agertzen zinen momentu. Ni behin izan itzen ez hori plana. Sari garrantzitsua jarraian datorrena ere, Erne. Urteko diskorik onena saritzera goazeta. Bai, eta kuriosoa da, diskoak saritzen jarraitzen dugu, bere horretan diskoak hainbeste saltzen ez diren garaian. Bueno. Badira vinilozaleak eta vintage loverrak, baina, tamalez hola da. Egia da pixka bat vintage kategorian eratu diren kontzeptua direla, diskoak eta viniloak eta EP, LP. Guk ze saritzen dugu, zehazki? Guk denak. EP, LP, denak. Niri eraite inazte pixka bat honek, egia da, igual dira gehiago zure garaiko kontzeptuak eta terminoak, EP, LP. Zu jaio zinen TikTokekin. Pixka bat, akaso, baina... Nik nazte ditut EP-LP desberdintasuna zein da, zehazki? Jendeak ere jakin dezan. Bai, desberdintasuna da luzera. Iraupena edo? Iraupena, bai. Disko luzea izango litzateke LP, EP, disko motza. L luze eta E motza. E motza, bale, hauz. LP da disko bat bere hortan, EPA da gehiago, ez da bat abesti askori, baina joan beharko dugu Durangora eta... Zerbait atera. Izalike, bai. Bueno, eta urtengo disko honen ari gaztea saria banatzeko Euskal Eduki Sortzailea gonbidatu ditugu gurera. Gurekin dira Iker Iribarren eta Janire Atxurra. Kaixo, hor? Kaixo, zelan do llegaba. Ala kondo gazpazetan, Guk 5. sari zen gu. Bueno, eta hau esan da, disko onenaren kategorian, izendatuak dira... Cava Criba, SC. Nire zudurra, es muy despacio.
Conquista, ETS. Miruenea, Mirua. Zerrautxa, Olaia Intziarte. Eta Zuloa, Merina Gris. Gaztea sariak 2026. Beraz, 2025 urteko diska honenaren Gaztea sariaren irabazlea da... Merina Gris Zuloa! ¡Chalo, chalo! Mucho mejor he salido del agujero, pero me jode que sea sin ti. Tú que me has visto sufrir, me has aguantado, me has sujetado, te has arrastrado mi puto infierno y tú te tuviste que ir. Y seguiremos así hasta que ya nos demos... Bueno, eskerrik asko, Ez dakigu oso ondo zer esan, kriston ilusioa egiten digu sari hau irabazteak, badakit ez dela oso gauza kula hau esango duan hau, baina guk diskotan sinisten dugu oraindik, diskoak elkarbanatzen ditugu gurekin, diskoak entzuten ditugu, eta diskoetan pentsatzen dugu. Gainera, Zuloa egiterako garaian dena eman genuen hemen, malko asko hau hemen, odol ugari, oso ondo pasa genuen bai, asko ikasi genuen, eta batez ere oso pozik gaude sari honegatik, eskerrik asko. Merina Grisentzat, sari haundi hori disko honenaren saria, zorionak. Zorionak. Antxon, nik esaten badizut, dena ongi dago zu bazaude? Ulertzen zaizut, primeran. Zate jate, gaur esan dit, gorka urbizuk, zaterako. Bai? Hitz ez hitz, esan dit, Igual? Bai. Ez, begiratu horra. Aia. Pistatxo bat. Ba, paso emateko da. Bai. Bota berriz. Bale, Antxon, nik esaten badizut, dena ongi dago zu bazaude? Nik diot, bi begi, bi lore, Janus Bester, eta noen! Gabon Bilbo. Abesteko prest? Bi, iru, lau. Bi begi, bi lore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bi begi, bi lore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Goizeko eguzki izpiberotan, besarkana zazu. Bidearekin amestu duzula, berriz esaitazu. Biharrak zer dakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo du. Nora ez aipar, aurre ikuspenik gabeko bideetan galdu nahi alduzu. Gozen Bilbo! Bi begi, bi lore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bi begi, bi lore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. La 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 la, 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 la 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 la. Begirarekin hitz egin dezagun, ulertuko nauzu. Ederra dela hemen esnatzea, ez ezagun aztu. Biharrak zer dakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo dugu. Nora ez aipar, aurre ikuspenik gabeko bideotan galdu nahi alduzu. Bi begi, bi lore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bi begi, bi lore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. La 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 la,
esango zuek ba, la la. Bi begi bi lore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bi begi bi lore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 Mi esker, Bilbo, bi bazue. Asko. Orain, aurrera pauso bat emango dugu, ja. Nogen eta Januz, txalo bero bat, Txaloak. Eta honen bestez, eta konturatzerago ari garaia bukaerara gerturatzen, jarraian, saritu dezagun urteko kanturik onena. Eta kategoria honetako hautagai guztiek badute zerbait zaila dena definitzen, ez dakigu, zera bat, ez dakizu, baina buruan hiltzatuta geratzen da. Melodia horiek, ez da? Bai? Atera ezin diren. Txak. Olentzero... Olentzero, hori da. Beira. Zerrakit, melodia... Pam, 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 pam. Bai. Melodia dira, melodiak... Baby, it's all or nothing now. Hori da. Hori ere bai. Melodia dira. Bueno, tira, urteko abesti borobilenari saria banatzeko gurekin da Flaco Funky. Kaixo, zer moduz? Zer moduz? Opa, Flaco, hartu. Hartuko dugu, Esku batekin, daukat, eskizera. Bai, ja. Nano kantzera. Ni esker, sari honengatik. Broma txikitxo bat, uste badazue. Bale, kantu honena kategorian izendatuak dira... Bi begi bi lore, Janus Lester eta Nogen. Pampin bat bezala, Jofe eta Jimena Amarillo. Zurekin pasa nahi ditute guztia. Salda badago, Mirua. Xorieri, Izaro eta Baiuka. Eta Zilarra, Gorka Urbizu. Gaztea sariak 2026. Beraz, 2025 garen urteko kantu honena Gaztea sariaren irabazlea da Gorka Urbizuren Zilarra. Eskerrik asko. Bai, Joa? Ei. Mila esker, ointxe kantu berriak idazten ari naiz eta beti sensazio daukat zerotik hastea dela eta ahaztu egiten zaiola bati, ez? Nola egin kantu bat. Eta oraindik ere urteak eta urteak pasa erren, gauza magikoa da. Azkenean kantua bada maitasun bala bat edo olako zerbait mundu eroronen gaine aurrean. Mundu habitatzeko, munduarekin konektatzeko, eta munduari erantzuteko modua da kantua, eta horregatik, garrantzia handia ematen diot kantu bakoitzari, eta gainera Zilarrak, aukera eman dit amets bat betetzeko, eta hori izan da Abbey Roaden grabatzea, musikari bezala netzako hori izan da, ez dakit, oso gauza berezia. Eta horregatik bakarrik nire ibilbidean kantu berezia izango da, eta
gauza handia da ikustea zuengan ere halako bide bat egin duela eta konektatu duzuela kantorekin. Mila esker eta horren arte bai. Gorka. Berez, egia da, bai. Gorkaren hildoari... Bai, flakofonki, txalo ero bat! No, diot. Agur, flako! Gorkaren hildoari jarraiki berez, egokiagoa zen sari bat irabaztea. Hori da. Hori dira bi. Dinamika mantentzeko. Baina, bi. Gorka gainera, zorionak, sari hau jaso duzu, baina guk uste badugula sari bat, zure partetik ez da. Bueltan, ez da? Abesti hau, zuzenean kantatuko diguzu. Hori da, eta lehenengo aldiz akustikoan saietuko gara defendatzen, eta horretarako lagun handi bat, musikari handi bat, gonbidatu dugu, gurekin ibilbediko areta zen osiain mesez, txalo handi bat. Eta zuekin zilarra zuzenean. Apa, Gorka, upareta! Bueno, txalo bat aretuan dako, mesez, eta... Hemen kablea. Batzutan ez daukat iritzirik, galduta nago baina bizirik, diot nik. Batzutan asko ez omen daski, dena eman duenak badaki, zergatik. Ta badator negarra berriz. Batzutan nire izena azten dut, ta munduak berria ematen du, nik baditut mila motibo. Ta badator negarra, zure begiak zilarra, den aldatzen ari da, horren azkar, berantetxita gaudela, jada. Galderak bakarrik eginez. Da zerurantz begiratzen dute, egal egiten aztu dutenek, ia denek. Ia denek. Ta badator negarra, zure begiak zilarra, den aldatzen ari da, horren azkar.
Gorka Urbizu, areta zen osia intxalo ero bat. Ze oparia. Ze oparia, bikote, mila esker. Bueno, iritsi da azken saria banatzeko unea, eta azken galdera bat dauka zuretzat, Antion. Bota! Venga, zure ustez obra eta artista banandu behar dira? Bueno, beste opari bat. Beste opari bat. Ertz asko dituen beste gai bat. Itzein ezake luz eta zabal horri buruz, tamalez... Ja, tamalez ez duzu denborarik. denborarik. Nik esango dudan bakarra da, gure zorionerako, gaur oroar gala osoan zehar, ariketa hori egin beharrik ez dagoela, ze denak dira oso artistak bezala, euren obrak ere, bikaina dira. Bai. Salbo espeni gabe. Egia da, bai. Eta artista honenari saria banatzeko, artista honenak gonbidatu ditugu. Beretan, Zabiz, Aitziber Grados eta Malen Altuna! Opanezka! Gabon, Mikote! Kaixo! Gabon! Ja, bueno, altuera handiko bi artista hemen. Jetxi pixka. Bai, egokitu, lasai. Hau espazio segurua da, esan dugu ja, Ondo neskak. Oso ondo. Bi artista hundi hemen. Zuen ustez, artista baten gaitasun ezinbesteko bat, zein da, zaterako? Bueno, humiltasuna. Humiltasuna. Isilik egoten jakitean Jon, Naturalak izeti, autentiko izeti. Edo igual suerte ukitxi. Gu gara apur bat joko ona, baina espidarekin. Hori zatozko eberez, Bueno, dugu benetan Zabiz tila batekin. Hori da. Izan daiteke, bai. Ni izili nago nire, baina uste duzuena arrakastaren gakoa ere badela zegon bidatu aramatza zuen, eta... Beitxu, justo zue bisok, etorritxe zeu ez eta bate baino gehixotan. Begira. Hor daukezu. Birritan. Batzuk aipatzearen, Batzuk aipatzearen. Badozue begiz bota famaturen bat, bezetatik pasa estena eta gogotxu zaudete? Epa. Baitzi izan ingau ez da. Esango dugu, hemen segulako plaza eta holtza daukagu. Bota. Badago artista bat. Hemen bada pertsona bat, aitzi gaur gainera bate baino gehixotan kruzaugune. Bai? Gehiegi, akaso. Saludu bezgaitxuein. Bueno, ez hasi. Bueno, vale. Baina, askotan idatzi zeu WhatsAppa. Bai, Gorka baino igual da Ghosting Urbizu. Gorka, mesedez, etorri, benetan zabiza, jazta erantzun WhatsAppa mesedez. Baina ondo, Dana ondo. Gorka, baina etorri. Nik jarraitzen dut isilik, baina uste dut etorri zaretela sari bat banatzera Bai, Bueno, hauek dira 2025ko artista onenaren sarira izendatuak. Dupla. Janus Lester. Olat Salvador. Sune. Eta Zeta. Gaztea sariak 2026. Vale. Eta 2025ko gaztea sarietako artista honenaren saria da... Ojo. Janus Lester! Janus Lester, artistarik onena. Genuen espero hau, Bueno, mila esker, zaila da egia esan sari baten bitartez edo sentitzea hemen atzean zeuden artista horiek baino hobeagoa zarela edo. Hartuko dut hau gaztearen errekonozimendu bat bezala, baina mesedez, emaia dezue, txaler raldoi bat oiei ere bai, horratzean, kriston lana handia dagolak ere bai. Egia esan, ikaragarrizko urtea izan da, loratzea izan da, espero genuena, baina askoz emankorragoa eta ederragoa. Naizta hemen nabilen nire aurpegia jartzen, nire traje gorria jartzen, estenatokitan, nire keja guztiak aguantatzen, nire mania guztiak aguantatzen, badaude, Garazi Esnaola, Javi Etxarri, Andoni Arriola, Julen Suárez, Julen Barandiaran eta Makina Arbelaitz, beraiek ere badia Janus Beratxalo bat beraientzako. Eta besterik gabe.
urte bukaeran, Euskaldunan eta Kursalen egongo gara diska berriarekin, lorerik gabe, galduta gaude, baina zuek gabe ere bai. Mila esker. Zorionak, Jokin. Apa, Jokin. Zorionak. Urteko artistarik onena, Janus Lester. Eta orain bai, ze askar. Askar pasada, Baina iritsi da, bukatzeko momentua iritsi zaigu. Mila esker etortzeagatik, plazer hutsa izan da, eta gora zuek, eskerrik asko. Esker. Baina hau ez da bukatu oraindik. Jaun Andreok, zuekin Euskal Errepublikak eman duen printzesa bakarra, eta honekin bagoaz, beste urte bat arte, Eusko Printzes! Eskerrik asko! Agur! Gaur goizean jeikin naiz barka hueko etxak hartuta jada baneuken aztuta biporrokin tipo utxau zertako negarra razikuko alaba enauroko musuk ematen dizkizu dana ez dut lorik egiteko asmoa gona motx-motxa jarrita kalera noa nik badaukat sostentzia nahikoa gaiztakeriak iraundezan gau osoa Gaur gauean, ez dut lorik egiteko asmoa. Gaur gauean, ez dut lorik egiteko asmoa. Nere hizkuntza euskera, nere hizkera euskainol, ez zita bainago dezibelian danon. Igandea bezu, xaropa txitxarron, nere hizkuntza euskera, nere hizkera euskainol, zikuko alaba nolako gurra, alako espala, alako amona, onelako ama. Xaropa mizte nola moldatuko tegara, galdetzen digute baino, ordeta daukagula bana. Gaur gauean, ez dut lorik egiteko asmoa. Gaur gauean, ez dut lorik egiteko asmoa. La eusko derruta, euskien gazte bota, litrotan zurrupa, zure loka arrotuta, zintzarrin musuka, urrukin astuta, nahikoa izan beguta, goaz derruta. Nere hizkuntza euskera, ez zita bainago dezibelian danon, igandea bezu, xaropa txotxarron, nere hizkuntza euskera, nere hizkera euskainol. Izan trani, izan azken guarra. Esker mila guztioi. Matxin Miruer, sarianetzat.